Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, bereziki oraintxe bertan unibertsitatera sartzeko azterketa egiten ari diren ikasle guztiei. Egun hauetan asko oroitzen gara zuekin. Animo, kafemakina presu dugu zuentzat. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikasleek bihar izango dute unibertsitatera sartzeko proben azken eguna, beraz, eutxi. Nafarrokoak aldiz gaur amaituko dute. Guztira, Hego Euskal Herriko 17.500 ikasle ari dira jota fuego azterketak egiten. Une gogorrak izaten dira, baina tamalez azterketa hauek ez dira ikasle askok jasaten dituzten gertakari zaienak. Bai, adibidez, dozenaka ikasleoik Betzarrango ikastetxe katolikoan jasandako tratu txarrak salatu dituzte. Kasi 100 salaketa jarri dituzte, hala nola, indarkeria fisikoak, sexu indarkeria eta bortxaketa testigantzak helaraziz. Gurea eta sinola ere beste oie ezarrita. Eta azterketak ez zaizkigu gustatzen, baina geuk ere gaur gure selektibitate propioa egingo dugu efemerideekin. Memoria freskatzeko edo, asgaitezen historiarekin goiuri. Ados, asgaitezen historiarekin, gaurko egunez duela 80 urte Normandiako lehorretaratze famatua gertatu zen. Overlord operazioaren baitan izan zen. Overlord Bigarren Mundu Gerrako mendebaldeko fronteko operazio militarra izan zen, Alemaniak okupaturiko mendebaldeko Europako herrialdeak askatzea helburu zuena. 150.000 soldadu aliatu lehorreratu ziren Normandiako hondartzan, eta lehen egunean helburua lortu ez duten arren, abuztuaren 30ean Alemaniarrak Sena ibaiko haranetik erretiratu zirenean, Overlord operazioa amaitutzat eman zuten. Zukorren beste denboran eta horren besteko afanez gordeak ez duela zukuste adina balion hartzea. Bagoazen orduan literaturarekin, 1949ko ekainaren 6an, hau da gaurko egunez, 1984 eleberria argitaratu zuen George Orwellek. Eleberri distopiko honetan anaian nagusiak, Big Brotherrek edo Gran Hermanoak dena kontrolpean duen gizarte autoritarioa deskribatzen du. CSB-ko erregimen estalinistaren kritikatzat hartu izan da Orwell troskista baitzen. Hala ere bere azalpenetan totalitarismoaren implikazio intelektualak parodiatzen zituela adierazi zuen Orwellek. Idazlea 1950 hasieran hiltzen eleberriaren arrakasta ezagutu gabe. Eta hau bai azterketarako galdera. Zenbat ministerio daude 1984 eleberrian? Ni kontatuko izuet. 4. Maitasunaren ministerioa, Hizkadea berriz maite minis. Bakeren ministerioa, bake minis. Oparotasunaren ministerioa, oparo minis. Eta egiaren ministerioa, egi minis. Beti zen berezia zuregia. Literaturari buruzko azterketan ohorezko matrikula lortu dugu, goazen bada kimikarekin. Gaurko egunez jaio zen Edwin Krebs estatubatuar biokimikaria. 1982ko medikuntzako Nobel saria, zelularen barneko metabolismoaren inguruan egindako ikerketagatik. Eta gaurko egunez jaio zen Richard E. Smiley estatubatuar kimikari eta fisikaria, 86ko kimikako Nobel saria. Eta gaurko egunez hil zen Jerome Carle, estatubatuar kimikaria, 85ko kimikako Nobel saria hau ere. Eta baita Eiichi Negishi ere japoniar kimikaria, 2010ko kimikako Nobel saria. Lotura estua du ekainaren 6 kimikarekin, zergatikote? Física o química. Ni me miras, ni te quiero, ni te escucho, ni te creo, pero siento que me muero cuando os veo juntos. Cada vez me importas menos, o eso digo cuando bebo, aunque sienta que me
Tira, eta atzerriko hizkuntzak ere lantzen dituzte unibertsitatera sartzeko probetan, ez da? Ingelesa ondo menderatzen duzu inigo? Oh, of course. Yeah. Oh, yes? Yeah, it will be Oh. raining cats and dogs. Read, please. Yeah, moldatzen naiz. Askotan aipatu izan dugu hemen telesail eta pelikulak jatorrizko hizkuntzan ikusteko ohitura dugula. Asko ikasi dute nik horrela. It's raining cats and dogs, bezala. Ba, pelikula bat komentatuko diet entzulei orduan. Belarria lantzen joan daitezen. Gaurko egunez, 1935ean, The 39 Steps filma estreinatu zuten. Alfred Hitchcockek zuzendu, eta Robert Donan, Madeleine Carroll, Lucille Mannheim eta Jude Fritter aktorek antzeztu zutena. Tira, eta ingelesa aipatu dugu, baina agian beste hizkuntzaren bat ikasi nahi duzue. Japonira adibidez. Gaurko egunez jaio zen Hirokazu Kore da japoniar zinema zuzendaria, ekoizlea, gidoilaria eta montatzaile. Dozenaka pelikula egin ditu eta sari ugari jasotakoa da, tartean zinemaldiko Donostia saria. Orduan esan zuen, honako hau, pelikulak egiten ditut Donostiara etorri ahal izateko. Haze salameroa Kore da. Baina ez Hitchcock eta ez Kore da ez genituzki ezagutuko Lumière anaiengatik ez balitz, gaurko egunez zendu zen bi anaietako bat, Eugène Lumière. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. Hala ere, nik aukeran entzumena praktikatzeko nahiago musika erabili. Adibidez, gaurko egunez The Rolling Stonesek I Can't Get No Satisfaction singela kaleratu duzuen Amerikako estatu batuetan bandari lehen zenbakia, lehen number 1 eman ziona. Bai, baina abestia irrati piratetan baino etzan entzuten. Bere letra sexualki iradokitzaile egia zelako. Haiene, zenbat aldatu diren gauzak. Esango nuke, eta 1972ko ekainaren 6an, gaurko egunez alegia, The Beatles taldeak Abbey Road Studioan grabatu zuen lehenengo aldiz. Bertan ezagutu zuten George Martin eta Besame Mucho, P.S. I Love You, Ask Me Why eta Love Me Do kantuak grabatu zituzten. Eta orduztik, euren efemerideak, oso garrantzitsu bilakatu dira. Love me do. Buah, zalantzari gabe inigo gainditu dugu azterketa. Orain bai, gai potologoetan sar gaitezke. Doktoregotza da urrengo pausua ini. Tira, utzi doktoregotza adituei. Adibidez, izortze Santini, biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailea da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta berak ekartzen dizkigu, zientziaren alorrean azken aldian sortu diren hainbat albiste. Eta beste doktore bat, Unai Elordi Hidalgo jauna, uste dut adimen artifizialarekin egindako opari bat ekarriko digula. Aizu, ze jende listo hemen bigarren kafean, Hoi ba, doktoreak. Bueno, adimen artifizialak egindakoa bada, ez dakit oparia edo zigorra izango. Ba, ikusiko dugu. Eta kontu gehiago baita ere, larun batean, Euskal Herria Australia bazkaria egingo dute Gernikan. Amaia Urberuaga Badiola elkarrizketatuko dugu horren arira. Goazen, ekainak 6 ditu gaur, eta osteguna da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Goiuri Ezeiza Arandi Anderea, egunon! Egunon!
Eta zuekin entzuleok izketan ari zaizuen hau, Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 787 du, ekainak 6, goizak 10 eta 6, gu hemen 2, biderriru 6, eta, bider... ez dakitzen bat beharko genuken, 6 bukatzen den zenbaki bat lortzeko, bider 6, 36, hori da bilatzen nuena. Garbi dagoa naizela ni matematikazan doktorea, Juri. Zortzi diren arren, patrikan lausos besterik ez. Puzle txikitu bateko piezak, elkartzen ez duen zeru bat. Txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezake. Bigarren eskuko, liburu hartu ez. Aspaldi ezkenuen kantu honen, saio honen ia sintoni izan ziteken liburu ala kafea kantu hau entzuten. Eta gaur pentsatu dugu egun hona zela honekin abiatzeko. Hemen txegara, 10:18 minutu eta txatari begira jarri behar dugu. Hemen esan dute, a ber, egunon gaztiak ongietorri Goiuri, bai, aztutan, nengoen Goiuri norpeiarekin. Aizu. Ez pentsa, azken egunetan ez da egon, baina ikusi dugu asko, bai. Ez da gutaz liberatzen faltan botatzen gaitu. Karo, eske naiz oporretan ibili, ni hemen inguruan ibili naiz, eta orduan, bazkaltzera, zuekin egotera, hemen dikibili naiz. Ea gaurko koreografia dio Indiokerrek, listoia altu jarri dute, Goiuri? Bai. Eta, zer? Bueno, oraindik, poliki. Bale. Egunon, tope, hau pasuek ikusi dezute elkarrizketa Antonioek irekin, ez gorka, barkatu, baina atzon erurteak ziren eta bizitzak ez zidan eman nahi nuen guztia ikusteko. Egunako 24 ordu besterik ez ditu. 57.000 mezu erantzuteko eta ansiedade pixka sortzen dit, Eukitzea. Zorion mezuek? Bueno, zorion mezuek edo WhatsAppean eukitzea ez da izen bat zorion mezu erantzun gabe. Ja, jendeak ulertuko du. Bai, ez? Ez baduzu erantzuten. Badakin nahiko pertsona okupatu naizela eta hartuko duela denbora momentu. Ba, eta lotxagabeare bazare. Bai. A ber, nik uste hobea dela hau, atzo momentu atean pentsatu nuen, badaude holako mezu automatikoak, ez? Urrengo 10 egunetan bulegotik kanpo gongo naiz, urgentea bada, bidali email bat ona. Mezua jarren ezakeen. Ei, jo, eskerrik asko, muxo handi bat bihotz-bihotzez. Ai, pizkat itxusia. Bai, ez hori itxusia da, orduan egingo dudana da, denbora hartzen dudanen egin. Ez dakitua, Ez, dena gaizki orduan? Bai, ez petxetzen ari, bai. Indiokere dio, ongi etorri Goiuri, haupa, beroketak eta guzti gaurkoan ere 17,8. Zuk ez presioan sentitu dudan? Esan duzunean, azkeneko egunetan sekulako maila erakutsi dutela nere lankideek, gaur gauzak ondo egin nahi nituen. Nik uste, Indiokerrekin entrevista bat agendatu behar dugula, ja? 3 arrazoien gatik. Dantza? Ez. Koreografia? Ez. Eta mugimendua? Ez. Bat, pasta pixka dekarri dezan. Hori behar dugu. Bi, Indio Rock jaialdiari buruz hitz egin diezagun. Epa. Eta 3, azal diezagun zein diren irizpideak egunero gure koreografiari nota jartzeko. Agian ara joango gara. Vale, nahi ez zutenean dio. Bere lantokira joango gara. Bueno, hori beste momentu batean. Irrati guztian eman behar dugu. Handik egitea irratsaioa. Bai.
Gazat esango dizut. Bezeroekin hitz egin. Gara kanpo irratsaioekin promesa ez beten klubeko presidenteak. Indioker, zer moduzko kobertura eta, estaldura eta... Estaldura ez, interneta behar dugu. Interneta, estaldura ere bai behar dugu. Bai. Estalpeare bai. Hori da. Vale, oso da. Erabaki hartu dut zirza. Goiuri zure maite dut, zein den kontatuko diguzu? Bai, nik hasi behar dut. Ez zera, Mari Domingi hasiko da. Sentitzen dut, baina maite duta ez, maite dut eza daukat. Ziruditzen zaizu. Oitutan nagoela. Vale. Oso eskor zabiltzazken aldian. Bai, eta gaur, begira, ala beharrez, eta uste dut, batzuk aserretu egingo ditu dela, aserretu egingo direla nerekin, baina, aipatu nahi nuen eta aprobetxatu nahi nuen maite dutez tarte hau aipatzeko, kezkatuta utzi ninduelako kontu honek. Atzo, jakingo dezute ze edabideetan irudi asko ikusi ditugu eta sare sozialetan ere ziur zuen ingurukoek argazkiak jarri dituztela. Atzo, Rammstein talde alemaniarrak kontzertua eskaini zuen Reale Arenan. Antza denez, 37.000 pertsona joan ziren kontzertua ikustera, erdia uste dut Euskal Herritik kanpokoak zirela, mundu guztitik jendea etorri zen ikustera. Real Arenan 37.000 pertsona Rammstein taldea ikusten. Eta, klaro, ikusten, txalotzen, goraipatzen, eta gero, promozio egiten sareetan. Edabideetan, eta leku guztietan. Ez dudana ikusi da, aipamenik, Till Lindemann, taldeko abeslariari buruzko aipamenik, ze Till Lindemanni 12 emakumek eraso sexistengatik salaketak jarri zizkioten. Egia da, eta hau ere esan behar dut, fiskalia artxibatu egin zuela duela hilabete batzuk kasua. Baina, ordutik ere testigantzak gehiago atera direla. Eta badakigula justizia nolakoa den. Eta justiziak esatea, kasua artxibatzea fiskaltzak Alemanian ez du esan nahi, testigantza horietan egin muturrik ez dagoenik, eta iruditzen zait aipatzeko modukoa, ze 37.000 pertsona joan dira bere aurrera, eta pentsa, askotan aipatzen da, ze arriskutsua ez, salaketen kontua, ez da animatu behar, ez zaila animatu behar emakumei salaketa jarditzaten, ze salaketa faltsuek gizonen bizitzak zapuzten dituzte. Eta begira, nik ez dakit salaketa hauek faltsuak diren ala ez, testigantzak irakurrita eta hainbat adinetako eta leku ezberdinetako emakumeengatik etorrita kosta egiten zait pentsatzea eta ulertzea faltsuak direla. Uste dut egia badagoela hor, baina faltsuak izan da ere begira, nola zapuztu duten Till Lindemannen bizitza, salaketa hauek jasan eta hilabete batzuetara 37.000 pertsona bildu dituela Reale Arenan, beraz, bere salaketa faltsu horrek ez dute, ez da eragin izpirik eduki. Faltsuak badira berriro diotzen, nik ere zalantzan jartzen dut faltsuak diren ala ez. Tristenago, ez dudalako aipamenik ikusi, eta tristenago batzuetan falta zaigulako kritika hori, eta aipatuko didazue artea eta artista banatzearen garrantzia, eta horrelako kontuak, baina, pentsa dezatela, kontzertu hau hainbeste goraipatu dutenek, ea zer ari diren goraipatzen, eta zeinen boltsikoak betetzen ari diren, besterik ez. Lo que quiero bajo el niño no andes sola, mujer en toda regla, poetisa con mayúscula, descontrolada por la ciudad cantando hardcore, con camisa y tacones altos, con la moral muy por encima de sus cuentos, como la de otras tantas putas que mueren callando. Yo ando cayendo ya, encallándome en mi propia guerra civil. Manik maite dut eta maite dut ezaditut Goiuri. Venga, bota. Ezarekin hasiko naiz. Ara. Ez, bai, biskat positiboa maitzaldera. Venga. Ez dut bat ere maite, beste behin ere Jaurlaritza Osakidetzarekin egiten ari dena. Ara. Azken egunetan jakin dugu. Edabide batzuetan, beste edabide batzuetan honen berri ez ematea erabaki omen dute, hori dirudi. Baina tira, adirazi dituzte, dozenaka eta dozenaka ambulategietan medikurik ez dela egongo, murrizketak, erizainek egin beharko dituztela, berez ez dagozkien
ardurak, erizainak ere erabate gutxitutako puruan, gure osasun sistema berriz ere kaltetuta, eta okerrena ez da, udararen aitzakipean hau egiten dela. Udararen aitzakipean ematen zaion koska bakoitzean, berrezarri behar direnean zerbitzuak aitzaki bat ere badagoela, dagoeneko gutxitutako dinamika bat, eta erabat kaltetutako osasun sistema bat martxan jartzeko. Beraz, gaitzetsi egin behar dugu, eta erizainekin, medikoekin, eta azken egunetan berri honen aurrean hau guztia salatzen ari direnekin bat egin. Ez dut oraindik ikusi egun hauetarako manifestaldi edo konzentraziorik, baina uste dut gertatuko direla, eta uste dut oso garrantzizkoa dela berriz ere honen aurrean ere kalera ateratzea, eta esatea gure osasun sistema ez dela ikutzen, naiz eta esan gabiltzan honetan jarraitzen duten hau suntsitzen, eta behintzat suntsik eta prozesuan aurrera. Somos santas o que nos santificamos cuando llegamos a ser madres. Las mujeres somos mujeres. Eramendik txatean esan digu Indiokerrek ere oso ongi Goiuri, zurekin nago. Ta kasu honetan artista eta artea ezin da banandu. Ze arte erabiltzen du artistak nazkagarritasunak egiteko. Bai, ia da salaketa horietan aipatzen zena zela, kontzertuetan aukeratzen zituztela hainbat emakume, gero kontzertu osteko festara eramateko, eta bai. Bihar aipatuko dugu artea eta artistaren arteko bana ezintasun hori. Berrian abiatu nintzen, damagazte baten bila. Atian kaskas jo nuen baina, ez zidaten erantzuten. Baina zerbait positiboagoa esatea aldera, nik maite dut aurretik datozen olako asteburu intenso eta politak. Eta gaur osteguna da eta gaurtik hasita, saltxa betean ibiliko naiz datozen egunetan. Gero horra ibiltzen naiz nekatu sentsazioarekin, baina gaur esan ezinekin joko dugu Iruñean. Bihar berriz Alkiza inguruan ibili beharko du, tantxe naturaren doinuak egitasmoa abiatuko delako, Aria musika taldeko lagunen kontzertuarekin. Larun bat osoa pasako dut Alkizan entxegu orokorretan, ze naturaren doinuak emanaldi handi hori igande arratsaldean izango da, baina igande guardian postal koleksionistekin kontzertu izango dut Alkizan, 12:00. Ez da, eta asteburuan han sartuta pasako dut, badakite guraldi txarxiamarra dagoela iragarrita, eta horrek ere pixkaten aztoratuko duela. Baina oso emanaldi berezi izango da naturaren doinuakekoa. Aipatutako kontzertu hauena, ez? Bai Ariarena, bai Kitu musika taldearena, edo Arriskurena, edo postal koleksionistena. Baina batez ere, igande hartxaldeko kontzertu horretan, musikari mordoa, dantzariak, hori izango dira klub dantza eskola eta noa ekitaldiak, eta Amasa Bilagunako zubi musika estolako ikasleak, Xabier Artola eta Maxu Sarantzabe narratzaile lanetan, Aspanogi elkartea, Katxiporreta, Porrotxe eta Xumela belanaldi ezberdinen arteko lasarteko Kuruherriko jarekin. Gauza pilo bat izango dira, eta Muxutruke Erromeri taldeak emango dio amaiera festari. Eta egia esan, ikusten ari naiz, urrengo orduetan, eta urrengo egunetan, eromenean ibiliko naizela, baina ondo. Baina hori da zure saltxa, Bai, eta maite dut, egia esan. Bale. Bai, maite dut. Arrotasuna ona da txarra rokeria, txikian oso handi da gure herria. Arrotasuna ona da txarra rokeria, txikian oso handi da gure herria. Zarraztu gabe sortu azberria, euskarak asetzen du gure egarria. Zarraztu gabe sortu azberria, euskarak asetzen du gure egarria. Kantua da, guretzat justu, neska mutilokorik dago gure esku. Kantari eskolara, kantari jolastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duenak zorionik ez du, kantatzen ez duenak zorionik ez du. Bizitzak kantu bada, guretzat justu, neska mutilokorik dago gure esku, kantari eskola.
Goizeko 11:31 eta bagoaz Bizkaia ingurura edo Australiara, ez da egito ondo ziur nora egingo dugun urrengo bidaia. Kaso bilekuetara. Keep calm and bigarren kafea. Soinu joleak plazara datoz, oiu ez lagunduta. Nire begiak kriskitin iso, zeharo txindituta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Kantua laien atzean amaika, inposak eta ezkutatuta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Australiaren eta euskal kulturaren arteko harremana sendotzeko helburuarekin jaio zen 2018an Euskal Australiara elkartea. Horrez gain, Australiara joan ziren euskaldunen lanari buruzko informazioa ezagutaraztea eta zabaltzea ere bilatzen dute elkarteekidek. Horri tiraka herritarren arteko senidetasun bazkariak antolatu izan dituzte, azken urteetan, eta aurten ere batuko dira. Urrengo zapatuan, ekainaren 8an jarri dute hitzordua, edo jarri zuten, Gernika Lumoko Zaiobarri jatetxean, eta bertaratu nahi zutenek, izena eman behar zuten ekainaren 1aren aurretik dagoeneko, dena prest dute, eta guk, gonbidatu berezi bat daukagu gurekin gaur bigarren kafean. Amaia Urberoaga Bilbon bizi da gaur egun, baino bere burua australiartzat du. Amama eta aitite joan ziren Australiara eta baita ama eta aita ere, baino gero bueltatu egin ziren. Eta bera, aurrera eta atzira ibili da Australiara, eta duela urte batzuk, furgoneta eta txakurrarekin ere haren basa omen zituen, 6 urte. Bere aita Euskal Herrira bueltatu omen zen, jendea rekrutatzera, lanerako baserri joan zen, eta 3 barko atera omen ziren Australiaruntz. Tira, hau guztia kontatu dizuegu, baina aipatu bezala, gonbidatu bera, Amaia Urberoaga badiola telefonoaren bestaldean dugu. Amaia, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, eskerrik asko, egunon. Aipatu du nik Bilbora, Bizkaira, Australiara, bietara, uste dut zuere bazarela, ez? Dualidade horren nolabait, dualidade hori gorpuzten duen emakumea edo. Bueno, ni neure burua beti esan dut Australianin atzela, baina, badakit aitzata ama bera Australian jazuzan, baina beti etzin euskera zin jo. Eta sentitzen az, amen honian, amen ederto. Australian honian, Australian ederto. Leku bizetan bizinek, ez dago ez problemarik. Amaia, Australian nun kokatu izan duzu zure burua? Zein da zure Australiako hiri edo herria? A ber, Australian leku bidoz euskaldunak asko junzina. Bat Ingham eta beste bat Ea. Eta erdi izan du Townsville esaten da beta. Horte dauko gure txoko. Eta orduan, Inganetik Zeontzulera ordu bete inguru, eta Eatik Zeontzulera beste ordu bete inguru. Eta orduan, hilero hortzeak juntaten gara, nian honian juntaten az, Euskaldunakin Townsvilleen. Eta horra juntzin jentiak gehienak zian kaina baten. Orduan, bierzan jente gaztia, eskonduta bebai, ero batzuk ez eben nahi soldautzara jun, eta orduan, oportunidad bat ikusi ben, Australiara juteko kaini baten. Bihar gogorra zan, gogorra. Baina Euskaldunak fama edarre eukiben, onatizela, eta orduan, azizan jentia, gero eta gehiago juten, eta neure altza etorri zan jenti reklutaten. Gobernu pagata, Australiako gobernuak, eta orduan hemen Bizkai seguratza kortezu ikusan. Orduan Gerniken gurun hasi zan, jenti bila. Eta gero, zeo zerreukiban, naparrakin bebai. Ze naparrak asko jonzin guratzaz barkuan. Ez dakiz konexio eukiban guratzak, ze gazte izan, baina penidaukat honez jakitzia, ze haitzik juzan, baina naparrak eta bizkaitarrak gehienak. Gero Gipuzkoatik eta Arabatik izun zan jentia,
baina gehiatik Gernika, eta horretzatik gure inguru beti urtero itzen du Gernikan jana, beti, urtin behin, antxe, Gernikan. Asko dira, Busturialdetik, Leartibaitik eta joandakoak. Bai, asko. Osa, esaleke Gernikatik, Bermeotik, Lekitzotik, Ondarrutik, Berritzutik, osa, leku askotatik, Aulestitik, eta ontxe dauku ganera Aulestin, geure exhibizioa Basque in Australia. Gernikan hasi ginean, eta bueno, danin gabiz leku guztitan, da aste honetan aiustin, eta justitik izpastarra doia. Así que leku guztitan danin doz australianuak. Lehengo egin duen jana, 200 eta 50 persona junta ginean. Wow, ez da makala, Zenbat esan dezu, 250? 250. Ingen duen Gernikan lehengo bat zimelan, eta gitxi gora bera, horitzen persona, zezan genduen, zelan hasikoa da, genti bat zenero, nundik hasikoa da, janari bateaz, bakizu gori da no, ikustazenako janedarra. Tordun, orantzerik hasi ginen, eta geltika, bueno, ja asko COVID-a erungatxu zen, zarrak, ongaztiak, baina, bueno, gero, urtero itxen du, eta gero topaten gara erretatu katara, eta, bueno, orantzerik, oza, urtin behin itxen dut, gente eldukin. Gero beste bat itxen du Australia dai, hori ja izaten da beste egun baten, baina negu dalez gente heldua ez etorten. Geu gaztiok eatzen gara ordu negonian da, parra bat itxeka pultsu bat. Baina gure zeraka ongo zapatuan juntakoa da pilo bat gente. Zenbat jende espero duzu, Maia? Gitxi gora bera egun da zeo zer. Osa, baina ez da izango 250 maz ez tolekurik eta Gernikan itxeko. Ez tolekurik eta Nahi, baina, ezke nahi du Gernikan. Genti etorre dizela autobusak egin da trenaz eta oinez zibilik. Badoz lekua Gernikatik kanpo da, baina gero autobusera hartu behar da, nahi du Gernika ingurun da. Zailo barrik beti, primeran preparaten daudana, eta bueno, edarto, posiko zeurakin. Aizu, Amaia, aipatu duzu, erakusketa oker espanaiz, Aulestin dagoela esan diguzu? Bai, momentun bai. Baina, erakusketa honek kilometro asko egin ditu. Australiar euskaldun hauen bizitzak eta kontatzen. Leko guztitan da, beste aldin izan da, Alaban beutidu fundazio Sancho Xabio, bueno, Zarauzen hile osoin jau, Fotomuseonen egon da hori da, bai. Bai, eta pentsatzen no, gente pilo bat pasadizela, nik ez daugat estadistikak, hori esterretabi geure sekretarizi da horren zera komisarizua erozean ezaten da, baina pilo bat gente pasadia, pilo bat, nik kokotutan nabi. Eta jentik ez da jakin, hainbeste gente australiara junzanik kaini baten. Zartana pentsaten dabe boizera, eta bueno, ontsen dauku biharren viaji australiara, erungen duan 50 persona erungen duzan justo COVID hasi baino adino, eta agostun aurten 40 doiaz, beste 40 australiara. Eurak Australian jaio, batzuk 3 urteaz etorri, beste batzuk 6 urteaz, beste batzuk 12, eta nahi da bikusi nun jaio eta dizen euren eskolara, zein eskola, euren etxian bado, eta politizaten da, eta neharrezatzen da gentia. Pentsatzen dugu. Han Australian aipatu duzuzuk Townsville, Sydney inguruan ere pentsatzen dute egongo zela, ez? Bere garaian ere, gaur egun ere txokoa badago bertan, eta halako komunitatetxo bat, eta azkenean Australiak euskal diasporan ere pisu ikaragarria izan du, naiz eta zuk diozun bezala askotan, bueno, boizein, bada, eta estatu batuetako beste toki batzuk akaso presenteago izan ditugun, Australian ere Amaia ikaragarrizko mugimendua izan zen. Bai, itzala, da Townsville, oza, kaini baten. On gaur egunin Sydney dozen gentia da, como vascos por el mundo. Bai. Oza, pasuko gentia, baina Townsvilleen bizidezen familizak, ja, egun urte daroi esan. Balantzatze ginekoak mendiole eta raketoret, egun urte inganen. Eta gero, ean daukuz egonek bengoa tarrak, arratea eta honek, egun urte daroi esonen familizakan. Osa, diferente dira. Osa, Sydney dozen atiaz, gente gaztia. Juna australiana, pues, backpackers, no? Mochileros. Baina, Townsvilleen doan nidiz, familizak. Urteko familizak. Nik ez dut familizak, gero Australian danak, nire familizak danak gazte izian, ezak eatzen inor,
neba bat daukat Madriden, da orduan, bani Bilboan bizina, oza, bestelapiko baneke familia, jongo nitzakea aruz, baina Javier bizidan artean, ni hemen Bilboan biziko naz. Gero ikusiko, gero ze pasatzen da. Aizu Amaia, ikusi dugu, badagoela Euskal Australiar Elkartea eta Euskal Herriko Unibertsitatearen komunikazio handia eta pixkat hortik edo abiatu zela, ez? Baskin Australia erakusketa ibiltaria, harreman horrek ze lan gehiagotan edo eragiten du, edo ze esparru gehiagotan aritzen zarete elkarlan horretan? Bueno, goazi ginean, ondala urtiela, amazordian ero, hasi ginean, oza, 7 persona, zerrein bidun, zer, ez dakiz zer, eta Eusko Jaurlaritza deitxu gatzu zen, da, bueno, hankoia, zer da, gaizte zera, eta ia ingun, zer batzuk ezelan esaten da, gentiaz berba honek retornata dozenak, oza, entrevista batzuk, eta gero, zerritzeko, ez dakiu zerrengon, liburu bat, elokusiko, baina hasi ginen olantzerik, eta guk itzegen duzan entrevistak, eta gero universidadik itzegazuz papelera pasa. Entrevistak, eta olantzerik eukigen duen, erremanak ederto, ondo arregla gara guk entrevistakin, berrogeta bi genuzan entrevistak, eta horrek danok papelera pasa gaitzu zen. Da gero, gehatuko da, Maria Díaz de Arodon lekuan hemen Bilbon, Eusko Jaurlaritzen seria. Librerizan ero seria, euratauken sede bat, handiatuko diaz danakonek entrevistokin ja. Eta gitzi gora bera, ondino inbiruz, badabiz, ez daku denporari pegizezan. Ez danok izen du beste lekutan, bueno, nik banko de alimentozen izen du biharra voluntarizen modura eta denpora gitzi epitzen dut libre, eta hemen be laguntasuna biharra. Baina, bueno, danerako topaten du lekua, ero denporia. Alduna itzen du. Alduna, jente gitxi gara, sozizo gitxi, sozizo gehiago nahi duz beti, baina danak ez dabe nahi paga kuota bat urtian, da, bueno, aur gabiz, geldika. Aizu, Amaia, lehen ipatu duzu nola zureita etorri zen, reklutatzera, edo, bueno, kainabera lanerako hemen jende bila, eta 3 barku atera omen ziren, Australiaruntz. Bai, hiru bazan atxak, Operazion Kanguro, Operazion Eukaliptus, eta Operazion Emu, hori Australian ipinitzen zen. Kanguro, Eukaliptus eta Emu, eta danetara, izango zian 7 persona edo bazan atxak, eta 81 ero bai. Atxak azkanengun duzan, atxak Monte Udalan, azkanengo Operazion Emu, berak itxon iban lehengo bi aldu bazan lehengo bisak, eta azkanenguan berazun zan. Danakin. Eta, bueno, ederto, Aizu Amaia honek ehunka, ez dakit, zuzenean eta zeharka Australiako diasporarekin bat egin duten Euskal Herritar, edo Australiar Euskal Jatorriko, edo bi motatako pertsonako katzen dizkigu. Sentsazioa bat duzue Euskal Australia elkartetik guztiekin nolabait harremanetan edo guztiek zuen berri badutela, edo uste duzu, bai, denak dagoeneko nolabait lotuta dauzkazue. Bai, horrez, nik Australian 6 urte lehen esan zuna inebazan furgonetarekin, neure txakurra ze bai, autokalabana baten, eta nik inebazan arian itzenen Australia bizakin ineban sozizo, plantan itzen Townsvilleen sozizo, eta Sydney bez sozizo. Eta, bueno, gero ebrakin azautzen duzulez gentia, zezala Australiara goia zaue 40 personaz, eta dauku geure eguna Townsvilleen pasako angua Pita Mendiolea da presidentia, eta, bueno, ja harremanetan bago, zein egunetan, da gero bai, zinikun John Urrejolaz bebai, zein egunetan jungoarin, eta danok alkartzen gara, bai, badakitze bizigarina, badakitze. Ondo da, Aizu Amaia. Gero, eurak ebetorten nizenian badakitze guk hemen eukitzen dula janaritza, eta pasan urtime torrizan Australiako gentia, da, aurten ez pentsaten Australiatik inor datorrenik aurten nabe abisa. Baina badakitze hau janaritza eukitzen duna, eta gustaten jake. Gero hau, Baskin Australia da doia, Hori ulertuta nuen eta galdetu behar nizun, bai? Orain Euskal Herriti dabil, baina Australiarako bidea egingo duela. Bai, universidadiak eskatu gatxuztez Sydney, Melbourne eta Townsvilleko universidadia. Townsvilleen universidadeko andra bat balantzategi bateaz eskonduta do, eta berak egingo daue, bai, bera do. Haunek Andri honek izan zen hori entzuti ez dakizue frontoia dauku, inanen.
inganen frontoia da euskaldunak dira. Eta hause Andria, nahi ban, inaugurazioin, eta emona purtsu bat jentik azautu daitela, eta gure alkatia, inganeko alkatia Ramon Jaio da, eta beren gurasoak aulestiarrak. Eta, que fíjate, alkati dauko euskaldunak gure herrian, eta iben inaugurazioa hau frontoina, eta bueno, apur bate, ando nire atxene plakibe bai, Albert Urberuaga, eta gure atxa beti saltzeru izan zen, alabik urtentzoa antzekua. Amaia Urberuaga badiola egia esan, hemen orduak igaro genitzake zurekin kontuta kontari, eta kaso, kontuta kontari aritzeko aitzaki berriak ere topatuko ditugu, baina orain agurtu eta batez ere larun batean ondo pasa dezazuela opa egitea besterik etzaigu geratzen. Minitxu bat mesedez. Bai, izan. Datorren urterako hemen aurten Australiara goiaz, baina datorren urtean boizera goiaz, jaialdira. Así que inok nahi badau jaialdira ero joan datorren urtean, geure alkartin bitxartez betxulekio, entiak. Vale? Amaia, harremanetan izango gara, bai egual iraia hasiran, abuztuan egingo duzen Australiako bidaia horretako kideren batzuekin ere esperientzia kontatzeko, eta bide batez, boixiko plan hori behar bezala bideratzeko. Mi esker. Eskerrik asko zuri, zaindu asko. Bai, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ikasturtea amaierara gerturatzen ari den honetan, bigarren kafeko zientzia atalak ere ari dira amaitzen. Izortze Santin Gomez biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailea da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta berak ekartzen dizkigu zientziaren alorrean azken aldian sortu diren albisteetako hainbat. Ondo bidoan, kurtsoa amaitu aurretik beste saio bat ere egingo dugu berarekin, baina gaur ere hainbat gauzaren inguruan hitz egin nahi dugunez, bera agurtzea izango da onena. Egunon, Izortze? Kaixo, egunon. Hemen gai potoloekin hasi aurretik nik galdera bat egin nahi nizuke. Nola gogoratzen duzuzuk unibertsitatera sartzeko proba? Ze horrekin ikusiko duzuzuk ere inguruan jendea nola dabilen erotuta egun hauetan. Izortze dauka oso ikasle ona izanaren itxura, Itxura, bai. Ez pentsa, Ez nahi zainona izan, ez? Egia da eskolan eta institutoan oso ondo ibili nintzala, eta ongi, baina, gero unibertsitatean, ikasle honan nintzan, baina ez nintzan oberenetarikoa. Baina, txukuna eta hola koloreekin eta hori bai? Bai, nire garaian ezen hain bestera maten, nik uste hori moda jarri dela orain. Hala ere, orain apunte gutxi hartzen dituzte ikasleek, orain gehienetan ordenagailuarekin egitute, tabletekin, eta hola. Baina, ulertzen dut orain ikasle asko egongo direla super urduri, selektibidadearen kontua. Egia da ni ez nagola selektibidadearen oso alde, ala esan behar dut, ez aitu oso metodo justoa iruditzen, ebaluatzeko pertsonen gaitasunak. Baina, tira, hemendik sortea besterik ezin diegu gopa, ez? Hori, baliatu nahi genuen tarte hau, animoak eta besarkak bidaltzeko, ze badakigu eta inguruan ikusi ditugu oso urduri gaudela, eta kuriositate genuen, gure Izortze nolako ikaslea ote zen. Baina orain sar gaitezen mamitan, eta lehenengo gaia, ala beharrez aipatu behar genuen Riborret kongresua, maiatzaren 22 eta 24 bitartean, Bilbon, Euskal Herriko Unibertsitateak antolatuta ospatu dezuen kongresu honen inguruan. Hasteko, zer moduzko esperientzia izan da, Izortze?
Egia esan da oso esperientzia berazgarria izan da, ez? Niretzako esan lehenengo aldia kongresu bat antolatzen nuela, ez? EHDUren laguntzarekin, eta, lan handia egin dugu, esan beharra daukagu, lan handia egin dugu, eta lortu dugu, normalean beste urte batzuetan, 2 urtetik behin ospatzen dugun kongresua da, eta beste urte batzuetan, estatuko beste leku batzuetan egin ohi dira, eta gehienez, 50 pertsona edo gerturatu dira, ez? Baina aurten, espektatiba guztiak apurtu ditugu, eta 100 pertsona baino gehiago apuntatu dira. Estatuko ikertzaile ezberdinak etorri dira, baina baita ere nazioartetik, Koreatik, Erresuma Batutik, eta ikusi ditugu ere beste hitzaldi batzuko nahiko potenteak, oso erakargarriak izan direna jendeantzako, eta egia esan da oso esperientzia ona izan du da. Hitzaldi interesgarri horietako bat, bintzat oihartzun handia izan duena, Pepe Alkamirena izan da, ikusi genuen gure garako lankideek ere elkarrizketa egin ziotela, eta bertan bere hitzaldiaren baitan aipatzen zuela, ez? COVID-19 kontrako txertoak urtebetean garatu zirela, eta giza immunoskasiaren birusarena 20 urtetan ez direla garatu, eta horren inguruko izan zen bere hitzaldia, ezta? Hala da. Lehendabizi nahiko nuke azpimarratu normalean kongresu zientifikoetan ez direla horrelako hitzaldi irekiak egiten. Eta nik uste dut hori ere berrikuntza bat izan dela, ez? Apostua egin dugu, uste dugulako, zientzia ere gizartera hurbildu behar dugula, eta horregatik nahiz eta kongresu zientifikoa izan, erabaki genuen, hitzaldi ireki bat egitea, Pepe Alkamirekin gainera, oso divulgatzaile ona dela, ez? Urteak daramatzalako horretan. Eta, tituloa oso deigarria izan zen, eta, nahiko jente gerturatu zen, ez? Tituloak esaten zuen bezala, nola posible, ez? COVID-19 kontrako txertoa. Hilabete gutxi batzuetan garatzea, eta gibaren kontrakoa 40 urte eta gero, hainbeste ikerketa egin da gero ez izatea, ez? Eta, Pepek oso ondo azaldu zigun zergaitia, eta zergaitia, oinarrian dago zergaitia da, virusak oso ezberdina direla, oso ezberdina dira, bai? Eta bi ezaugarri nagusitan ezberdintzatzen dira. Alde batetik, SARS-CoV-2 COVID-19 eragiten duen virusaren kanpoko gainazala esan daiteke antigorpuntzentzako oso eskuragarri dagola, baditulako proteina batzuk antigorputzeko oso errez ezagutu dezaketenak, ez? Eta hori oso baliogarria da txertoak nahi direnean sortu, eta gibaren virusaren kasuan guztiz kontrakoa da. Kanpoko gainazal hori oso itxia da, ez dago bat ere eskuragarri, eta oso zaila da aurkitzea hor, proteina zatiak esan dezagun, antigorputzak aurkituko ditzazketenak, ez? Hori izango litzateke lehenengo arrazoia. Eta bigarren arrazoia da aldakortasunarekin zerikusia daka. Pandemia zehar ikusi genuen nola COVID-19 aldaera ezberdinak agertu ziren, ez? Esaten genuelako, mutazio tasa nahiko altua zeukala. Gibaren mutazio tasa askoz altuagoa da, bai? Virus hori gainera, gu normalean ikusten dugu COVID-19 kasuan populazioan zehar aldaerak sortzen diela, baina gibaren kasuan pertsona bakar batean, individu bakar batean aldaera ezberdinak sortu daitezke. Zergatik, virusa erreplikatzen den bakoitzean, mutazio batzuk sartzen dituelako, bai? Erabiltzen duelako entzima bat, erretrotranskriptasa deitzen dana, oso entzima kaskarra dela, esan daitekela, eta erreplikatzen duen bakoitzean, akatz bat. Tarduan, pertsona bakar batean, virus berdinaren aldaera ezberdin asko aurkitu ditzazke. Eta horrek asko zailtzen du ere txertoak garatzea. Orduan, hemen ja mito bat erautsi dugu, pandemiaren garaian denok bihurtu ginen zientzian aditu eta denok genekien dena virusen inguruan, transmisioaren inguruan, txertoen inguruan, hemen deno iagoa bete zitzaigun, eta egia da, asko aipatzen zela, finantziazioa eta diru kontua, eta interes ekonomikoak, eta bat garatu dela interes ekonomiko asko daudelako horren atzetik, eta beste ez dela garatu horregatik. Baina hemen hitzaldi honetan behintzat argi geratzen da, virusaren ezaugarriak direla benetan hemen garrantzia eduki dutenak historikoki hau gertatzeko, eta ez dela finantziazioa hain garrantzitsua, ez da? Hala da, gainera Pepe Alkamik komentatu zuen, azkenengo urtetan diru pila bat bideratu dela gibaren kontrako txertoa garatzea.
bai, osea, da ikerketa bat bizia dagona, munduan talde askok egiten dute lan horretan, baina, bueno, virus honek oso komplikatua jartzen digu txerto bat garatzea, ez? Baina badaude beste alternatiba batzuk, eta ni bai aipatu nahiko nuke, ze iruditu zitzaidan oso datu interesgarria PPko eta zuena, eta, bueno, gaur egun gibaren kontra tratamenduak eta dira alde batetik erretrobiralak, bai, gibaz infektatzen diren pertsonak erretrobiralak hartze dituzte, eta gibaren, esan dezagun ia detekta ezina izatera pasatzen da, eta orduan ez dut infektatzen, horrela virusa kontrolpean mantentzen da, eta gero badago neurri profilaktiko bat, PrEP deitzen dana, bai, arrisku altuko sexu erlazioak edukiko dituzten pertsonak hartu dezaketenak, eta pilula hori hartuz, nolabait ekiten dute virusaren erreplikazioa eta infekzioa gertatzea, ez? Bi aukera horiek existitzen dira gaur egun. Eta Pepek eman zuen datu bat, niri egia esan da, harrigarria iruditu zitzaidala, esan zuela, horrelako estrategiekin alko genukela belaunaldi batean virusaren kontrola lortu, bai? Osea, berez, txertoa agian ez dela beharrezkoa horren kontrola egiteko. Baina, claro, kontua da betikoa. Baditugula botikak, baina botika horien banaketan nolakoa den, Afrikan dela gibaren virusa gehien da daukagun herrialdean, horrelako botikak ez direla ez iristen, han ere estigmatizazio handia dagola, ez, pilulak hartzearekin, baina, bueno, niretzako da datu bat nahiko interesgarria. Txakurrak bere zerekak Izortzea ipatu duzu, mundu mailan talde asko ari direla gibaren inguruko txerto horren inguruan ikertzen, ez dakit hau errex azaldu daiteke, baina nola antolatzen dire ikerketa horiek? Alegia, talde bakoitzari da ikerketa horren alor bat garatzen, edo badaude talde ezberdinak alor berdinetan lanean, nola egiten dire ikerketa banaketa hauek? Denetarik daukagu. Badaude ikerketa taldeak, berdinean oinarritzen direla bere ikerketa aurrera eramateko, eta gero badaude beste talde batzuk, perspektiba ezberdinetatik edo ertz ezberdinetatik egiten dutenak bere ikerketa. Orain adibidez, talde askok zertan egiten dutela, zuek ez dakidak izuten, baina badaude pertsona batzuk, gaitasuna daukatela, virusaren erreplikazioa kontrolatzeko, inolako medikamenturik hartua. Eta pertsona horien antigorputzak hartu dituzte, eta begiratzen ari dira antigorputz horiek zenolako proteinak ezagutzen dituzte. Zeren aipatu den bezala, gibaren kapsidea oso itxia da, ez da bat ere erreza horren kontrako antigorputzak aurkitzea, baina pertsona hauek garatzen dituzten antigorputzak aurkizten dituzten kapsidoien zona konkretu batzuk, bai, esaten dute direla Akilesen orpoak aurkitu dituztela, eta horren inguruan edo proteina horiek edo epitopo horiek aztertzen, munduko talde asko ari dira saiatzen hori txertoak garatzen. Ondo da, aizue, orainik Izortze Santinekin egingo ditugu minutu majo batzuk, ditugulako bestein bat gai lantzeko eta jorratzeko, baina eguerdiko 11 kortxo buelta-bueltan ditugula, segituan egingo dugu salto azken ordukoaren bila hementxe bigarren kafean, eta jarraituko dugu Izortzerekin segituan. Goizeko 11ak buelta-bueltan, eta esan da bezala azken ordukoaren bila bagoaz estudio zentraletara, Oñatz Aizpuru lankide da. Oñatz, egunon? Egunon bai entzule guztiak, egunon bigarren kafeako lagunok. Une honetan elkarretaratze bat dugu albiste, Irunen egiten ari dinerena zehazki, bertako merkatal zentro batean, Irungo Merkadonako merkatal zentro batean, ordezkari sindikal bat kaleratu egin baitzuten pasaden astean. 56 urte ditu eta kaleratzea legez kanpoa dela argudiatuta epaitegietara jotzea erabaki du eta momentu honetan daude protesta hori egiten. Ainhoa Arretxe du izena berak eta hain zuzen ere atzokoan berarekin hitz egiteko aukera izan genuen. Bistan da, egoera ez duela xamurra bizi, berak aldarrikatu duenez, langile guztiek dute ordezkatuta egoteko aukera legez, baina kasu honetan Merkadonak bere aurka abiatutako jarduna tamalez ez dela berria ordezkari sindikalen aurka eta ugazabek gustoko ez dituzten langileen aldarrikapenen aurka egiteko askotan delegatuen aurka egiten dutela.
momentu honetan Irungo Merkadonak ordezkaritza sindikala elarentzat, utxi geratzen da. Izan ere komisiones eta UGT daude hor, baino elako ordezkari bat geneukan, gehi sekzio sindikala. Ordezkariak utzi egin zuen, lehen aipatu dizuedan presioaren ondorioz, zerrenda guztiak alde egin du, eta sekzio sindikala geratzen zitzaigun, eta, dakizuen bezala, duela aste bat kaleratua izan da. Praktika desegoki asko ditu Merkadonak, tartean esperientzia gehien duten langileak kanporatzea, hauek soldata gehiago ez jasotzeko, alegia aintzinatasun hori ez edukitzeko, eta hala egiten dutela, zenbat eta denbora gehiago egon, lan horretan, orduan eta aukera gehiago kaleratuak izateko enpresariaren partetik. Merkadonak badauka soldata taula sistema bat, tramoka dijoana, batetik 5 sartzen denean norbait, lehenengoan dago, berehala pasatzen da bigarrenera, eta ebaluazio batzuen ondorioz, tramoka eta urteen arabera, tramoka igotzen da, ez? Eta azken tramoa, garestiena da Merkadonarentzat, ez? Soldata altuena duelako, eta bai, ikusten dugu garbiketa bat egiteko asmoa eta oso garbi, baino esan bezala lehen, ez? Merke ateratzen zaio kaleratze inprocedente bat, eta hala egiten du. Protesta hori gaur Merkadonaren parean Irunen, baina tamalez enpresa askotan egiten duten praktika dela ohartarazi du Arretxek. Ekainaren 28 LGTB komunitateren nazioarteko eguna izango da, eta LGTB mugimenduak denetariko mobilizazioak egingo ditu Euskal Herri osoan. Aldi berean, Bilbao Bizkaia Arro jaialdi egingo dute Bilbon, Hortzadar LGTB elkarteak antolaturik. EGAM Euskal Herriko sexu askapenerako mugimenduak herritarrei dei egin die jaialdi horri boikot egitera, LGTB+ mugimenduaren aldarrikapenak eta arazo historikoak merkantilizatzen dituelako. Oharbidez, EGAMek salatu egin du Lakuako gobernuak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko udalak jaialdi horri ematen dioten babes ekonomikoa. Diotenez, 3 erakunde horiek 400.000 euro inguru ematen dizkiete jaialdiaren antolatzaile 2019az geroztik. Elkarte hori Hortzadar LGTB elkartea dela diru laguntza publikoien onuradun bakarra eta Eusko Alderdi Jeltzalearen gertukoa dela ohartarazi du. Horregatik boikota egitera duten eredu hori ez dutelako gogoko EGAMekoek egin dutena. Hauxe beraz, lagunok, kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko oinatze Aizpuru, bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean, informazio gehiago eguerdiko 12etatik aurrera, Naiz Irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Txori bat kolpatu da kristala. Hemen jarraituko dugu, Goiuri Izortze Santinekin, aipatu bezala baditugu eta gai gehiago berarekin lantzeko. Eta bata, ez da gizen neurriraino ere kezkagarria, uste dut Izortze jarri barko digula tamainan eta neurrian, baina Krimea Kongon sukar hemorragikoaren berri ere izan dugu, eta hortxe, kezka. Kontua da adineko gizon bat hildela, Krimea Kongoko sukar hemorragikoak jota, Salamankan akain baten ziztadak jota, eta horrela esan da, eriotza, ziztada bat, sartzen du nolabaiteko beldurra gorputzean, baina eskerrak izortu dugun hemen azaltzeko zer den hau, ze irakurri dugu baita ere, ez dela lehenengo kasua, gertatu dela azkeneko urtetan baita ere, eta guk jakin nahiko nuke, zer den Krimea Kongoko sukar hemorragiko hau? Izenagia da, izutzen duela nahikotxo, hemorragikoa entzuten dugu, eta izutzen du nahikotxo. Hau berez da gaixotasun bat, virus batek eragiten duena, nairovirus deitzen deneko virus bat, normalean zuk esan bezala, akainetan dagona, eta akain horrek ziztatzen bazaitu, gerta daiteke, virusa pasaratzea eta gaixotasuna garatzea. Berez da gaixotasun bat, Afrikan, Asian eta Europako hego-ekialdean endemikoa dena. Hor kasuak egoten dira,
Eta berez, eragiten dituen sintomak, badira, izenak esaten duen bezala, sukar altua, giharretako mina, hemorragiak, odole galerak egoten dira, ez? Eta bueno, egia da, hilgarritasuna nahiko altua dela, bai? 10-40 artean. Hau da, gaixotzen diren 3 pertsonetatik, normalean bat hil egiten da, bai? Orduan, orain, bueno, badakigun bezala, beste gaixotasun askorekin gertatu dan bezala, globalizazioa dela eta, ez, gizakiak ari gara leku batetik bestera mugitzen, baina batez ere animalien mugimendu asko existitzen da, eta garrapatak, akainak animalietan daude, bai? Orduan, endemikoa diren lurralde horietatik, beste lurralde batzuetara pasa egin da gaixotasun, bai? Eta, bueno, estatuan 2010-etik edo daukate horren berri, hau da, virusa detektatu egin da, baina orain hasi dira pixka bat gehiago monitorizatzen, ez, virusaren presentzia, zuzen ere, leheno komentatu duzunagatik, ez, badagoela jendea infektatu egin dena eta hil egin dena, ez. Urban, bueno, ez gara larritu behar, baina bai da zerbait kontrolatu egin behar dana, eta gero, bueno, beti bezala prebentzioa izaten da garrantzitsuena, ez? Eta nik ez dakit asko mendiari buruz, ni nahiko domingera naiz, baina edozein mendizaleri galdetzen baldin badiozu, esango dizu, aizu, mendira joan prakaluzekin. Bai. Azkenean akainak egoten dira hor belar luzeetan, eta belarri luzea dauden denetan, eta bueno, hori prebentzioa berena da, azala tapatuta izatea nola. Hori, galtzerdiak gora, bota altuak, kamiseta ere, zer dezu inoa? Badakit zer kontatzera zatozen. Kontatu dezu irratian pare bat aldiz. Kontatu edo irratian. Pare bat aldiz. Baina izortzek ez daki. Izortze. Behin nintzen Indian dokumental bat grabatzen, euskera munduan dokumentala grabatzen, eta antxe misio religioso batean. Eta nik kamerarekin grabatzen da, this is the doctor, and this is the, ez da nola esaten den antidotoa. Antidot izango ingelesez? Zango da, baina orain harrapatzen hauzu, beba. For different kind of animals, eta hor zeuden, suge mota ezberdinen izen edo irudia, eta bere antidotoa azpian. Eta gero zeon kobra, eta kobraren azpian, ez zegoen sendagairik. Eta hor nik galdetu nion, what happens if the cobra beats you? Eta zen, gola intziaten gomo, bueno, suerte. Judai, movida da, nik, neola misio batean, hiriburutik oso urrun, koberturarik gabe, eta interneta misioan etzebilen. Nere asmoa zen, egaldi bat aldatu bartzi daten, zen egaldi bat kantzelatu zen, eta kobertura harrapatzea momenturen batean. Eta horren, atera nintzen, baina falostean ja, apaizak eta lotarazi joa zela, esan, bueno, mezua prest, bidaltzeko hau, nire lankidei, produkzioko lankidei, aldatu egaldi hau eta hau, ni moldatuko naiz iristeko New Delhira, Mumbaira, ordu horretan, eta bar, zuek erosi. Iristen bazitzaien, listo. Baino, nik jakin ere banekien, hor arroz zela inguruan ibili beharko nuela, koberturaren bila, ordu bete, edo pare bat ordu, horrela gara ematean kobertura harrapatu arte. Bueno, zer egin eta gure abenduaren 23ko hartzai jantzia bezala hortxe galtzerdiakola altu xamar luze batzuk banituen, eta pare bat galtzerri jarri nituen bata bestearen gainean, nereni inoxente flipatu hark, pentsatuz, bi galtzerdi haieke kobraren ozkadaz libratuko nindutela, baina, egia esan, momenton, nire nintzen konturatu egiten ari nintzen tontakeriaz. Gero, pentsatu nora zindoa zen, zertan nabil. Eta holaxe, hori da anekdota, baina, akainen gandik salbatuko gaitu galtzerdi potoloak, baina, kobra sugea zorionez ez da Euskal Herrian beraz lasai egon. Ala da. Eta duela bi aste egon ginen laburmetrai bat grabatzen, hortxe bera, sara inguruan, eta lantaleko 24 pertsonetatik nik uste bospasik akainak eraman zituztela etxera. Hori beler izan genuen, akainak kentzen, eta hori esan behar da ez, akainak kentzeko ondo kentzen jakin behar dela, eta garbi espalin badaukezu, hobe dela, zoritxarrez medikurik gabe egongo den ambulategi batera joatea, baina behintzatan profesionalen batek jakingo du nola kendu zuri akaina. Bai, eta gainera, esaten desuna garrantzitsua da, ez? Ari gara Krimea Kongoko sukar hemorragikoa hitz egiten, baina akainek askoz ere virus, bakteria gehiago vektore dira, ez? Lyme gaixotasuna, encefalitisa, orduan, pikatzen bagaitu akain batek, esan nahi dut,
kontuan eduki behar dugu, kendu egin behar dela, ondo, zuk esan bezala, eta badirudi behin koska egiten dizutela, 24-48 orduz ez direla hasten odola hartzen, eta tarte hori baino lehenago da garrantzitsua kentzea desinfektatzeko. Ez dakit esaten, oraindik, albiste irakurri baino lehenago, Jesus, albiste irakurritakoan bezain beldurtuta nagoen, edo gutxiago, Edo gehiago. Edo gehiago, ez daukat bat ere. Galtzerdi luzeak eta listo. Vale. Pare bat, galtzerdi eta listo. Hori da, pare bi kasu honetan. Beste gai bat daukagu izortzerekin jorratzeko modukoa, eta lotura egingo dut izortzek ez daki, baino berak dakarren albiste honek beste bat gogorarazi dit. Kontua da, eta orain sakonduko dugu, tabakoaren lobiek egiten duten presioa evidentzia zientifikoa ukatzeko horretaz arituko garela, baina izortze ez dakit irakurri duzun, Valladolideko unibertsitateak ikerketa bat egin duela esanez torreznoak oso osasuntsuak direla. Ez dut irakurri. Ez dakiz aldizkaritan publikatuko zuten. Oraintxe ez daukat datua, baina, azken egunetan bolo-bolo ibili da Twitterren behintzat, eta Valladolideko unibertsitateak omen dio, bai oso osasuntxua dela torreznoak jatea, eta albiste hori asko zabaldu da sareetan, harik eta pertsona batek jarri duen arte, ikerketako, ez dakit lehenengo horria edo azkenekoa den, baino ikerketa horretan idatzita zegoen, nahiko letra txikian egia esan ikerketa finantziatu duela la Asociación de Amigos del Torrezno. Benetan Alizea? Oso ona. Torrezno trazia hori. Bai, eta badakit, edabide askotan aipatu dutela albistea, eta ez dutela aipatu, baina bardura txiki hau, ez? Ikerketa hau. Interes gatazka txikia, txiki bat, zegoen hor. Gauza esango izuet, ni oso torrezno zalea naiz, dena esan barra izuet, baina arduraz jokatuko du eta esango diogu entzuleari ez sinisteko lako ikerketak, eta torreznoa, oso noizean behin hartzeko moduko elikagaia dela, beste guztiak bezala, baina bere neurrian, ez? Agian osasun psikologikoan zakona da, esan nahi dut, posa ematen dizunez, eta gustora hartzen dezunez, agian horretarako bai. Horretarako balio du. Bide batez, izortze goiuri, hemen Julen Goikoetxe Arbegozok idatzi digu, eta esaten dit, antidot, ik dauzke garrautzek, konk. Haizu, behiratu dut Google Translatoren eta antidot esan dit. Bai, ba. Ene bien nien gaizki, Julen. Eski, alegiko jendeo. Besterik gabe, Goiuri, Torrezno alde batera utzita tabakoaren lobiekin. Bai, ez iruditu zait Torreznoaren adibidea interesgarria ikusteko, ez? Kasu honetan nola Torreznoaren industria, ezakitzez eta mainakoa den Torreznoaren industria, baina Torreznoaren industriak egiten duen presioa horrelako ikerketak egiteko, eta gero ikerketa hauek zabaldu egiten dira, eta gero kontsumitzaile xumeok guk sinistu egiten ditu, eta eskala hundigo bateran, hemen tabakoarekin gertatzen da, ez? Tabakoaren industria, sekulakoa dela, erraldoia dela, eta eskua sartzen dutela evidentzia zientifikoetan, izortze. Hori dirudi, BMG eta The Investigative Desk publikatutako artikulo batean, egin duten izan da, PubMed da osasunarekin erlazionatutako artikulo zientifikoak eskuragarri jartzen dituen errepositorio bat, Hor dauden ikerketak analizatu dituzte, eta ikusi dutena da, 876 ikerketetan gutxienez, autore batek baditula interes gatazkak, ez? Badaukalako nolabaiteko erlazioa tabako konpainiekin. Eta egia esan da, ni pixka bat ikertzen egon naiz, eta badirudi tabako industriek sortu dituztela filial asko osasunarekin eta industria farmazeutikoarekin erlazioa daukatenak. Eta hor diru pila bat sartzen ari dira, zuzen ere zuk esan bezala, evidentzia zientifikoa ukatzeko eta saiatzen lortzeko datuak esateko erretzea ez dela hain txarra, ez? Edo orain ere, badirudi saiatzen ari direla evidentzia sortzen, esateko erretzearen alternatiba osasuntzua nola hitzen dira, bapeotarako zigarrillo elektriko hieko mendiela, ez? Eta, egia da, hemen arazo larri bat daukagula eta nolabait aldizkariek esku sartu beharko luketela, ez? Edo zain ikertzaien nahi duenean ikerketa bat publikatu, beti artikuloa bidaltzen dezunean, galdetzen dizuten lehenengo gauza da, ea interes gatazkak dituzun.
bai? Eta zu hor jarri behar duzu, farmazeutika batean lan egiten baldin baduzu, dena delakoa jarri behar duzu. Ez? Baina askotan, badirudi, tabakoaren industriak egiten duena da, filial horiek sortuz, ekidin, nolabait, ez? Interes gatazka horiek dituztela autoreek, ez? Baina hor, eskusartzen ari dira. Eta iruditu zaidana oso harrigarria ere da, industria farmazeutikoek finantziatutako kurtsoak eskaintzen dituztela medikuei, bai? Kurtso medikoak, ez? Tabakismoarekin erlazionatua daudena, nola utzi tabako erretzeari edo nola lortu zure pazienteak tabako erretzeari ustea. Eta berriro ere egiten dutena da, hori, POa eta zigarrillo elektrikoak alternatibo osasuntsu bat bezala saldu, ez? Orduan, hor badituzte bere atzako soluzioa dira eta egia da, kriston saiakerak egiten dituztela, tabakoa intxarraz dela pentsarazteko, ez? Gogorarazi dit, badago John Grishamen novela bat, Gaztelaniaz el jurado dena, de Runaway Yuri, ingelesez, gero pelikula bat egin zuten uste dut, baina liburua oinarritzen da, nola gizon batek salaketa jartzen duen, tabakoaren industriaren aurka, minbizia duelako, eta salaketa bat jarri nahi du, eta liburuan kontatzen da, nola industriak ze trikimeio erabiltzen dituen, epaiketa hori irabazteko, eta nola, jurado popular edo dena delako horretan ere, jendea sartzen duten, beraien interesak defendatzeko, eta hemen gauzak bitxia gertatu zen, ze pelikula egin zutenean, mantendu zuten guztia, baina tabakoa armengatik ordezkatu zuten, eta orduan pelikulan, bada armen industria, tabakoarena beharrean, eta esaten dute, naiz eta ez da inoiz baieztatu, hainbesteko presioa egin zuela tabakoaren industriak liburuaren aurka, pelikula egiterakoan, tabakoa kendu behar izan zutela, elementu gisa, pentsa horrek nola liburuaren emami guztia, hor berretxi egiten du, ez? Liburuak hain justu hau esaten du. Industriak gehiagizko presioa egiten duela eta trikimeioak erabiltzen dituela. Eta liburu hau eman behar dugu zinemaretoetara, eta hain justu hori egingo dugu, pixa bat bitxia eta gaiarekin lotua iruditu zait. Eskerrik asko izortze oso interesgarriak, gaurko 3 albisteak, zein interesgarriagoa eta oso desberdinak beraien artean. Esan bezala, ikasturta amaitu aurretik, ea beste tartetxo bat hartzen dugun. Uste dut, San Juan giro horretan azken kolpetxoa egingo diogula demoraldiari. Egingo dugu, Izorte Santin, mila esker eta laizter arte. Agur, ondo segi. Eta inbeste tabako gora eta bera, Cigarettes After Sex taldearen Nothing's Gonna Hurt You Baby kantu honekin egingo ditu gurrengo minutuak, eta badator Unai Elordi Hidalgo segituan musika gehiagorekin, adimen artifizialaren musikarekin ariko gara eta bigarren kafetu du. Sekretua zen. Ala. Zerbat izan sekretua? Ja zapuztu dezu, jarri darganeloko abestia, eta esan abertzenik egin duen abestia, eta kontu hiek, eta orain, esan dugu. Etorri da Unai Elordi Hidalgo adimen artifizialean doktorea, guri hitz egitea, frutaren fruktosa portzentaili buruz. Unai Elordi Hidalgo hitz egin dezake frutaren fruktosaz nahi adina. Nothing's gonna take you from my side. When we dance in my living room, to the silly 90s R&B, when we have a drink of 3, always ends in a hazy show scene. Nothing's gonna hurt you, baby. As long as you're with me, you'll be just fine. Nothing's gonna hurt you, baby.
Nothing's gonna take you from my side. And we laugh into the microphone and sing with the sunglasses on to a favorite song. And we're laughing in the microphone and singing with the sunglasses on to a favorite song. Nothing's gonna hurt you, baby. Nothing's gonna take you from my side. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:22 minutu eta Unai Elordi Hidalgo dagoeneko gurean dugula. Uste dut, gaur ere Goiuri ohiko doinuekin egingo diegu harrera edo bestelako proposameni daukagu. Saiatu barrun. Hoi zan, no giros. No giros horian? Pi. Bide batez, pitxi jok hueltan da. Bai, 9 urteren ostean. 3 aste barru. 7 urte edo 9 urte? Ez daukat, enago ziurraren. Entrevista hori plantatu behar dugu urgentemente. Vale, ados, hitz egingo dugu beraiekin. Bai, oso urgentemente. Tomorrow ride's not fair. Don't worry man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Where's the fight born? For those to find that key. You come and get a shower, please. Status D. Bueno, egingo dut maite dut anakroniko bat, maite dut lagun baten lora jasotzea urte betetze eguna baino. Anakronikoa, atemporala, extemporaneoa. Bai. Dilatazio harmonikoaren ondoriozkoa, eta gainera, nork eta bateria jole batek bidaltzea lora batzuk, berandu. Hori bada marka, Tempotik kanpo, ez da. Bai. Baina, a ber, bidali zituen pentsatzen zuen atzo iritsiko zirela, edo agian ez daki noiz den zure urte betetzea? Home, badaki noiz den urte betetzea. Ziur? Bai, atzo zorion duzidan. Bale. Baina, bada gauza ederra. Oso gauza ederra da lagun batek lorak bidaltzea zure urtetan, hori oso polita da. Baina bateria jole batek tempoz kanpo helaraztea zure lorak da pixkat paradogikoa. Grazia puntu bat badu. Badauka bere grazia, bai. Pixkat, hola, a contratiempo. Bai. Tumka. Eskerrik asko tete hortxe lora jaso berritan, hemen bigarren kafean, eta, bueno, Unai Elordi Hidalgorekin hasi barko dugu izketan, Unai, egunon. Egunon, bai. Zupitxi joken kontzertora joango zara, ez da? Aukera bali mauke, bai, superfana naiz, eta gaina No Heroes nire kanta favoritoa da, imaginatu. Justezu. Bai. Joko dute hau? Ez dakit. Galdetuko diegu, egiten dugun elkarrizketa horretan, lotzen balin badugu elkarrizketa, Bai, elkarrizketa hori egin behar dugu pitxi joktarrekin urgentemente. Baina, igual, aurrera badezakegu jakineko genuke No Heroes kantua egongo den setlistean.
Zuek zer diozue? Niri ilusio egingo lidake, ze Unai Elordi dalgotortzen den bakoitzean entzuleak badaki abesti honekin ematen diogula hasiera bere tarteari. Bide batez izan ofizialik ez duen tarteari. Eta... No giros dituko diogu tarteari ere, no giros. No giros, vale, no giros tarteari hasiera abesti honekin ematen diogu, beraz, niri ilusio egingo lidake kontzertu batean abesti hau entzuteak. Zagit, nik beste pitxillokeko kantak entzun da niri gehien hau gustatzen zait. Bai, benetan? Nik adibidez hasiera daukala... Egia da guapoa da, dauka, bai. Ni gaina pixkat, azken aldian, aitortu behar dizuet pixkat biziatuta nago Tetrisarekin. Bai. Tetrisarekin biziatu naiz. Tetrisak badakizu antxitatea sortzen dula, ez? Ze bantxitatea, ez? Bai. Jo, bani, sartzen naiz gauean goera eta tiki-tiki Tetris partidatxo batzuk, eta besti honen hasiera oso Tetris da. Ez dagoela, ez du mobiakin, bai, Nik badakit pitxilloken playlistean, hau egongo dela. No, badakit, ez dakit, baina suposatzen dut. Basandakoa kontatuko dizuegu gehiago datozen asteetan, berandu baino lehen pitxilloken itzuliraren inguruan, Tolosan eskainiko dute, euren herrian kontzertua, baina hortik aurrerakoak ere ze plan dituzten eta kontatu beharko digute, gauza berriak baute datozen. Hementxe gonbita, entrevista hori gurean egiteko bigarren kafean. Inigok spoilerazoa egin digu, beraz, Inigok aurreratu digun bezala, gaur bi gai uztartuko ditugu. Batetik musika, eta bestea adimen artifiziala. Adimen artifizialak ere abestiak egiten ditu. Halere, aipatu nahiko nuke aurrekoan Instagram edo Twitter, ez dakit, sare sozial batean ikusi nuen komiki bat, eta, edo meme bat, eta zera zioen, nik ez dut nahi adimen artifizialak sorkuntza lanak egitean nik denbora gehiago pasatzeko platera garbitzen. Nik nahi dudana da, adimen artifizialak platera garbitzea, nik denbora gehiago dukitzeko sormen lanetarako. Baina adimen artifizialak momentuz nire etxean behintzat ez ditu platerak garbitzen, beraz beste alderdiari helduko diogu, sormen lanei helduko diogu, eta bai, aipatu dugu, hemen jada gidoiak egiten dituela, liburuak idazten dituela, eta gauza asko egin ditzakela adimen artifizialak, antza denez, abestiak ere egiten ditu. Nolako abestiak hori ez dakitu nahi Elordik azaldu beharko dugu. Hasteko lehenengo galdera. Abesti onak egiten ditu adimen artifizialak? Nik izango nuke, ez eta ez. Horain dator esplikazioa, Azkenean adimen artifizialak dena problema matematiko batean sartzen du, ezta? Eta orduan, sangenezake media horretan dagoen kanta zentzuzko eta dezente bat egin dezakera. Nire ustez temazo bat egitea oso gurriti diago hortatik, ez? Eta ez da bakarrik instrumentu konkretu batzuei koherentzia sartu eta letra bat sartu eta zerbait lortzea, ez? Eta orduan iruditzen zait, eta bain botatzen dijo ala da, musika eta pseudomusika. Pseudomusika hortik dator, egingo de kanta bat sin más, ez, de reien, esaten dan horretakoa, ondo sonatzen du, baina zergatik gustatzen zaizu. Adimen artifizialak egin durako, ez dut entzun oraindik inor esaten niri gehien gustatzen zaidan musika estilo da adimen artifizialak egiten duena. Eta hasiera puntu horretan gaude, eta hype puntu horretan gaude, eta egia da erantzunak oso onak dira, eta planteatutako problema matematikoa oso ondo lortuta dago, baina askotan nahazten ditugu zer den benetan artea, zer den benetan benetako musika egin alizatea, eta iruditzen zait, gero de bai hau zuekin komentatzea gustatuko litzaiakela dela, nola saiatzen gean, industrializatzen saiatzen geanen artea, nola dena zenbakietara joaten danez, eta nola entzuten ditugun ia musika gehienak daudela oso oinarrituta zenbat reprodukzio dauzkaten, ez? Eta oso kuantifikatuta da dijoala bideo horretan, ez? Ezakit, gehien funtzionatzen duten musika hori, ez? Reggaetoi, trap, estilo guztiot horretara, ia merkatu gehiena jaten dute, eta nola Spotify modeloa, ez? Reprodukzio egin arabera, nola batzuk daukaten botere asko, eta beste batzuk artea egiten dutenak, isilpean daude, zailagoa da, beraien gana iristea. Beraz, iruditzen zai dela,
adimen artifiziala oso ona izan daitekela, ez dakit, bideo bat egiten duzu zure familiarena eta nahi duzu musika jarri eta ez duzu lizentzia bat ordaindu nahi, familiantzeko bideoa, mesedez. Eta beste gauza bat zer den artea, ez? Orduan, industria guztio horietan barruan, eta ikusita zuei ere musika asko gustatzen zaizuela, eta zuen iritzia ere badaukazuela, gustatuko litzaiak ez zueke bai zuen gogoetak eta iritziak ematea, ez? Ados. Beraz, entzun beharko dugu abestietako bat, abesti bat baino gehiago dauzkagu. Vale, nondik abiatuko gara? Hor daude diela bi rockero dienak. Bat ikusi du rockero kalimotxero deitu diozula. Bai, bastante. Nei definizio oso nahi duitu zait. Bai, Grammy sarietan horrela banatzen dituzte sariak, Rock Kalimotx Award. Best Kalimotx Rock Award. Bai, gero zen beste bat zala pixkat kruncheroa bezala, gero zen beste bat luzeagoa zena, zala pixkat, nik esan diot reggae iteko eta indu pixkat ska. Reggaerekin iteko. Reggae o reggaeton eskatu diozu? Ez, eskatu reggaeton. Hori eskatu diozu. Eta ematen zuen... Pixka reggae, baita, ez? Bai, zan pixkat reggaeska... Bueno, reggaetoia ez du ulertu. Eta gero, beste baten esan diet, mesedez, iazu operako esto bat, ez dakit, horrelako evaluazio desberdinekin, eta lortzeko posibilidadeak, eta ikusteko ze desberdintasun dagoen. Ez ditut, hau da, adimen artifizialari esateko, erabiltzen da prompt kontzeptua dela, zuk nolabait esplikatu behar diozu gauzak nola egin. Egia da, existitzen dira aplikazio batzuk, ia ez duzula ezer idatzi behar, zer zentzuzko erabilia izateko. Eta horrek badauka truko bat, esan nahi dut. Zuk esate bali mezu, reggae style, berak badauka horrelako profil bat sortuta, iterazio ezberdinak eginda, musika estilo horretan, akorde desberdinak sortu alizateko. Ordun, ni hasi ninteke rock kalimotxeroarekin, eta gero juten geha hor ikusten nola joazen ebaluatzen, ahotsa analizatzen, nola sartzen ditun silabak, nola kantatzen duen euskera, zehaztu egin zait esatea, baino pixkat hau jaipa orainik gehiago handitzeko, ChatGPT hori esan diot, letra bat sortzeko adimen artifizialari esan diot, bigarren kafeari buruz, horrelako deskripzio batzuk eman dizkiot, eta letra bat sortu dit, eta letra horren zati bat aplikatu diet, zeren letra guztia oraingoz ezin da sartu, nahiko kanta luzea egin dit. Beraz? Rock Kalimotxero. Berri bat piztuz, musika eta albisteak, ando pasero paritu segunero kotasuna, hobeto ulertuz, musika nazeon jesan arrigunak baton. Eguneak igure erbioza berotzera, bigarren kafean beti dago zer ikasi, elkarrizketak sakonak guretzat hain baliotzu. Ez dugu gauza bat aipatu, euskaraz ari dela. Bai, hori da. Eta momentu batutan ulertu egiten zaiola. Eta ulertu egiten da. Niretzat hori da harrigarriena. Nik esan diot, idatzi kantu bat ideia hauekin. Bigarren kafera ondo pasatzera gatoz. Bigarren kafean musika, albisteak eta askoz gehiago dago. Bigarren kafean adituak ditugu maite, informazioa ahalik eta gardenena izan dadin. Bat ez da nahikoa, etor zaitez bigarren kafea hartzera beste batean ere. Eta ChatGPTek esan dit, hemen duzu zure ideien egindako kanta bat. Eta jartzizu bertsoa bat, bertsoa bi, bigarren kafera ondo pasatzera gatoz, egunean argi berri bat piztuz, musika eta albisteak gero oparituz, egunerokotasuna hobetu ulertuz, eta gero dauzka horrelako estribilloa ez, bat ez da nahikoa zatoz berriro, bigarren kafea zure zain dago, badauka bere puntxa, badauka, ez dago, gaizki ez? Niri hau magia iruditzen zait. Bai, egia. Ez ederra delako, ez magikoa horrela ulertuta, baina sorginkeria iruditzen zaidalako. Nola den posible, euskeraz, gainera, guain dela urte batzuk, internet bazegoenean, bilaketa bat egitea online euskeraz oso zaila zen, esaten zen horako ordenagailuak aigen euskeraz ez ditu ulertuko, eta ikustea hain urte gutxitan, nola aldatu den hori, eta orain, badagoela teknologia bat adimen artifiziala izena duena eta euskeraz abestiak egiteko gai dena eta gainera euskeraz ondo hau da, ez ditu hitzak zatitzen ez dakit hitzaren erdian eta melodia eta letra eta denboran enkajatu egiten ditu. Alineamentu kontzeptu hau da
horrelako sistemak determinatzen direnean, egiten da, alde batetik egiten da musika estrukturatu, eta bada horrelako agente bat, non berez kanta bat estrukturalki nahiko erreza izaten da, ez? Badauka bere zubia, dauka bere phrase one edo riffak, eta gero dauzke estribilloa, eta gero bukaera, ez? Hori oso definitutago. Hori kontutan hartuta, nivel desberdinetan sortu daiteke abestia, pistako edo abesti osoa. Kontua da, azken aldi honetan, zaiena izan dela beti, ahotsa erreala bihurtu ahal izatea, eta batez ere, ahotsa ondo alineatuta egotea. Zeren, normalean egiten dutena da, ahots horri gainetik pegatzen diote, musika horri, pegatzen diote ahotsa. Orduan, zeon arazoetako bat zan timing hori kontrolatu egin izatea. Tempo horren barruan sartu, eta gaina silabak eta ulertzerako garaian nola lortu zitekeen ez letra hori egitea. Eta orain dela gutxi lortu dute hori egitea, eta egia esan nahiko ondo funtzionatzen du, eta batez ere ahoskerak deitzen dit. Azkenen TS, TX-ak daude, eta nahiko zuzen eta txukun egiten ditu. Egia da, euskera edo edozein lenguai problema matematiko batean bihurtzen balima da, azkenean berdin diozein den hizkuntza. Azkenean hitzen arteko distantzia semantikoa kontrolatzen balima duzu, azkenean erantzun magiko bat izan dezakezu. Ni nago txundituta. Rock kalimotxeroarekin, txundituta zatoz bigarren kafera egun senti berri bat, batekin ez da nahikoa, txundituta. Baina, alare Ander Zubiagak idatzi digu, Ander Zubiaga gitarra jolea, musika irakaslea, frikia, denetarik. Anderrek esan digu. Harmonikoki rock kalimotxerotik atzegoen hori, tono aldaketak eta guzti. Piztuz, musika eta albisteak, ando pasero parituz, egunero jotasuna, hobeto ulertuz, musika nazeon jesa. Zati hori da pixkat Evaristo style. Orain duplak ateratzen Evaristokin eta drogasekin eta kantu bat, eta estilo horretarazti joan, ez? Nola, hausten duen estrofa batetik bestera, eta nire percepzioa da, Ander Zubiagaren kontra ez zer esango, ez dauket zer itek. Ez bai, baina nik nintzen tono aldaketa zabetu, baina hortze goen Zubiaga adi. Hombre, bera aditua da, eta... Bai. Baina gehiago, genero gehiago badauzkago, musika estilo gehiago badauzkago. Niri hau, ala ere... A ber, besten bat? Bai, badaukagu bat hola rockeroa. Txosneroa esango dugu elordi. Bai. Kalimotxorik gabeko txosna bat. Txosnero kalimotxero hau zan. Baina badauka bere puntxa ere bai. Herri bat piztuz, musika eta albisteak, goizero oparituz, egunero kotasuna hobeto ulertuz. Batez da nahikoa zatoz berriro, bigarren kafea zure zaien dago, etor zaitez beste, egun bat izatera, bigarren kafea. Hortxe mozu zaigu, Zure zain dago ez du ondo esan, ez? Zure zain oago dago, ez? Baina horrez dago, ez dago itzik, berez. Alare hau gehiago gustatu zaite? Bai, eta estribilloak indar gehiago nukala irutzen zaite. Estiloa gehiago gustatu zaite? Ahotsa pixkatola iluna delako, baina Kentzazpiren lehen diskoetako kolorea badu pixka bat, rock ura. Musika eta albisteak, goizero oparituz, egunero kotasuna hobeto ulertuz. Batez da nahikoa zatoz berriro, bigarren kafea zure zaien dago, etor zaitez beste, egun bat izatera, bigarren kafea. Bueno, jakinekien... Bada pixat 2000 garren amarkadakoa, rock 2000ero... Kentzazpi. Egia da, nola, eniauten hau Pixkate pixuagoa da, elektrikan distorrietan da, pixkate pixkate jardagoa da, baina... Baina egia da,
ni berez esan diot rock, bietan, nik nahi ikusi izan iterazio batetik bestera, hau da, nik prompt bertina sartuta zenbatera inoko diskriminantea zen eta ikustea benetan bi abestiak desberdinak zirela oso. Orduan, hemen egiten duten beste gauza bat da, badago uniberso paralelo bat adimen artifizialean deitzen dela espazio latentea, bai? Eta espazio latente hori ikutzen baldin baduzu, bukaeran daukezun irteera desberdina izaten da. Orduan, nahi nuen ikusi benetan, espazio latente hori ikututa zenbaterainoko kanta desberdinak egin zitzazkeen. Eta nik uste dut iristen dela momentu bat beti berdin, esate baldin baduzu rock, ez daizkizula hogei estilo desberdin aterako, edo gehiago, esan dut, beti tendituko du errepikatzera. Ondo egin nahi badu, bentsat. Bueno, baditu beste estilo batzuk, ni zain nintzenean dorzu bilagaren versio rockero honen iruzkina jasotzeko, baina ez dakit, igual elurra tenditzen egongo da, edo bestelako aitatxo lanetan, beraz, bueno, barkatuko diogu. Dena ezin da. Badaukagu beste bat, hemen, eska girotik edo, bueno, bai, nik izan diot, iteko reggaetoi abesti bat, eta, bueno, ez dizuet esan, baina hauek egin alizateko ere eta aplikazio bat izan da Udio, eta esan oso ondo funtzionatzen du, nahiko erreza da, kantak egitea, ez diozu gehiagi esan behar, hau da, ez dezu bizitza gehiagi komplikatu behar, eta gauza txukunak egin daitezke. Posibilitatea ematen du ere bai luzatzeko kanta, eta aldiozu esan luzatzeko harmonikoki, edo letra berria sartu alizateko, edo beste estiloko, ez dakit estribillo, estrofa, edo aldiozu hori esan. Horrekin lagundu, eta zure abestia, pixka txukunagoa izan dadin. Ba, entzungu du. Second cup awakening, pump pop rock drums, set rock pop rock, I'm burning rock, energetic after, Orain arte, ez diogu ezer ulertu, ez? Ez da gize esan du. Baina ni nao kilometrotan, Ari da, bai. Bigauen kafera ondo pasatzera gatoz, egunean argi berri bat piztuz, musika eta albisteak goizero parituz, egunerokotasuna berto ulertuz. Bigauen kafean, musikaran nagusi. Temazo da. Gauza esan bizut, abestia Euskal Herrian dozen arri bat alizentzun dugula esango nuke, beste letra batzuekin. Batez da nahikoa, statuz berriro, bigarren kafea, zure zain dago, betor zaitez beste edun bat, izaterera, bigarren kafea. Dene daukate hor obsesioa gona, etor zaitez beste egun batean, ez? Beti letra berdina sartu dieten nahi. Bai. Iñaki Ortiz de Villalba? Iñaki Ortiz de Villalba da, ez? Betagarriko abeslaria. Iñaki kantau luzegoa. Abesti badaukagu zuretzat. Bai. Ez que sentsazio hori da, hone dauka 2000ero, 2010ero eta 2020ero, hiru hamarkadatan kantu hau egin da Euskal Herrian. Bigarren kafean, ondo pasatzera gatoz, egunean argi berri bat piztuz, musika eta albisteak goizero oparituz, egunerokotasuna hobeto ulertuz. Bigarren kafean, musika da nagusi. Ze locura, Eta egia esan, ikusten da nola zati desberdinetan silabak luzatzen ditun, eta ondo lortuta daun zerbait da. Hau adibidez, Suno aplikazioa erabilita egin dut, eta egia da Suno hobeto desarrollatuta goela, eta kanta luzeagoak egiten ditula, eta bueno, nahiko txukuna dela kontua, nik izan dira, reggaetoieko abesti bat egiteko. Ez dakit, igual badaki Euskalduna naizela, eta esaten da, honek behar duna da, eska, 2000 garaiko eska reggae estilo. Egin digu betagarri eta batidoran sartu pixka bat. Hori, pixka batidora da, Papra bat sartu daiteke horra bestia. Eta gero de bai ikusten da, ez? Oso elektronikara jotzen duela. Kasu honetan, ezakin notatu dezuen, baina ahotsa nahiko sintetizatuta zegoen, ez? Nabaritzen zen horratzetik zegoen ahots hori, ez? Bai, pixkat autotune dupla. Bai, bastante. Pixkat kutre eran, baina bai. Hori da, bai. Ekoizpen musikalola eskasekoa da, baina... Kuriosoa, Bai, eta egia esan horrelako kantak pasa egitezke, benetan artista batek egindako kanta batekin ez bai dutzu nahiko atentzio jartzen, gertatu egiteke ez, azkenean, baina bai.
Kontua da, azkenean horrelako aplikazioak beste artisten ideiak hartu dituztela. Eta bueno, beti sartzen den movida berdina, ez? Beste propietate intelektuala erabiltza baduzu zure propioa egin ahal izateko hori etikoa, ez da etikoa, legala da, ez da ilegala. Bueno, azkenekoan, goratzen naiz, Maitane Baldekantosek esaten zuela, horre ibiltzen dela nola legalizatu propiedade intelektuala, eta hori dena, eta beretz esaten zuen, zu kanta bat egiten badezu, ez dela inorrena, adimen artifizialak egingo da. Ez dela inorrena. Ez daukala lizentziarik. Zeberez, beti kreazio bat persona bat izartu beharko litzaiko. Baina kontua da, zuk kanta hori pixkat editatzen baduzu, ja pertsona batek egin du. Hor badago, trukoa dago. Nik orain hartzen badu gitarra, eta zen bigarren kafean, txak. Ja, ez da. Registratzen dut, eta egin da dago. Hor dago arrisku handi bat. Hemen ari gara nolabait erraminten logikak eta gaitasunak eragutsi nahian, ez adimen artifizialak egiten duen musika maite dugulako edo maiteko dugulako, noski, baizik eta hau egiteko gai delako eta nolabait hausnarketarako kontzientzia maila hori ere behar dugulako, baina egian menik aurrera papeloi badagoela. Bai, papeloi badago eta hor zetorren pixka bat zergatik interesatzen zaion industriaren musikaria inbeste, horrelako gauzak egin alizatea. Goratzen dut nola Ander Zubiak berak bidalduzian bideo luze bat oso interesgarrian zena musikaren industriari butuz, eta batez ere Spotify estilora bihurtzea musika guztia, ez? Azkenean adimen artifizialarekin musika egiteko gai bazara kostu pila bat aurrezten dituzu, ez dituzu artistak ordaindu behar, eta adibidez Spotifyek diru asko ordaindu behar du artistei ordaindu behar izateko beraien lizentziak eta gauza guzti horiek, ez? Orduan, azkenean beraientzako kriston aukera ona da, baina aldi berean ere, ikusten da nola artista asko, agian ez daukatela inbeste talentu, badak eta subjektiboa dela, baina reprodukzio pila bat dituztela, eta agian ez da bat ere ezaguna, ez? Eta hor sartzen zan, azkenean erreprodukzioak ere erosi egin daitezkela, orduan, dirua izango duenak azkenean, behintzat oi hartzun gehiena izango du, eta agian jende gehiena jarraituko du. Eta hor da pixka bat, ez dakit benetan hori den musikaren helburua, edo, hori den benetan jendeak entzun nahi duena. Hemen txatean Ander Zubiak esan digu, reggaetoiaren antza bakarrik hasieran dauka, gero ja zero. Baina hor, ja. Hau da super rigi. Baina da, pixkat roots rigi estilo, oi, ez? Pixkat Juancho Arakama, Sound System, regeska, ez? Regeska, ja. Original. Pero, eraldatzen doa la bestia. Pixka nora ezean doa, bai. Elektroniko tun. Barkatu, nahi emateia zua bestia hau, eta esateia zu, hori, badela 2010 inguruko euskal talde batek egindakoa, baian, ez dakit, kilometrotarako. Bai, kolabo bat, regeska talde bat eta popeska talde bat naztuta. Elkartu dira, ez dakit, kilometroak Tolosan, eta elkartu dira Tolosako hainbat abeslari edo talde, eta egin dute kilometrotarako abestia. Balioko zen. Izan ziteken horrelako, zerbait, ez dut honekin inorri iraindu nahi. Ez baina, hau ondo ekoitzita eta ahotxe naturalekin, with potatoes. Kilometro bat gozatzera gurekin. Tolosara. Totalmente jaten dezu. Eta koreografia izen zago eta guzti. Tromboia eta izen. Ne gustatzen zaite. Egia dare, honek azkenean simplifikatzen duena ideia honak dituen narentzako aukera bat dagoela, ez? Agian musika ez jakitea eta ideia honak aukitzeak, bai bideratzen dizula horrelako gauzak egitea, baina azkenean ez dut uste hori denik helburu nagusia hor eta gauza hauek egiteko esan nahi dut. Eta helburu nagusia azkenean da, nire ustez behintzat, eta ikusten dudanaren arabera, produkzio kosteak jaitsi alizatea, eta ulertzen dut nik uste terabiliko deula, ez? Adibidez leheno esan duten aplikazio bezala, ez? Zu bideo bat promozionatu eta askotan aurkitzen dituzun bideoak YouTubeen edo editatzen ari zarenean dauzkazun bideoak ez dira nahikoa interesgarriak zuritzako eta bestela ordaindu egin behar dezu eta berriro berdinak erekin zabiltzat esatzen zergatik ez probatu adimen artifiziala erabilitan nire bideora edo nik sortu nahi dudan horretara gehiago ajustatzen den zerbait egin alizatea hori ez dut gaizki ikusten baina egia da artistak nolabait beraien ahotsa
altxatzeko momentua daukatela, asko daukatela esateko, eta, eta jendeak bai ulertu behar duela zen nolako musika entzun nahi duen, eta askotan Spotify bezalako erramintetan azkenean dauzkazun hori, reprodukzioak edo rekomendazioak oso orientatuta juten diela datuetara, eta orduan gertatzen dena azkenean nolabait manipulatu egiten zaituztela, azkenean zuri izango dizute, honek pila molatzen du, Eta orduan zuk entzuten dezu, eta, kanta erreza da, estilo honetako kanta basatzen dizuet, ez zu, venga, horrega, kanta pila gustatzen zait. Baina, azkenean, horretara bideratzen gaitu. Hala ere, hor, bideoekin, eta, bideogintzen bagabiltzalako batzuk, eta, ez dakite, badode gaur egun galeria zoragarriak, urtean 100 euroko kanon bat ordainduta, musika ikaragarri ona, konposatzaile konkretuena, estilo ezberdinetan, iraupen ezberdinetan, produkzio honekin egindakoak, badela pixka ja impersonalizazio bat, alegia, kompositore bat ez duzu kontratatuko zure proiekturako, baizik eta galeriatik tirak hariko zara, baina horatzean konposatzaile badago, diru hori jasoko duen pertsona badago, gero eta jende gehiago gerabili eta proiektuen arabera, lortuko dula, holako, diru itzulera bat edo, eta hor badagoela oso modu nolabait demokratikoa, esan dute, eta askoz merkeagoak diren formulak ere badaude. Abesti mordo dago galerietan, eta nik uste adimen artifizialaren trampari jogabe ere, badagoela zure bideoetan musika nolabait artistaren duintasuna bermatuko duen moduetan lortzeko aukera, oso diru gutxirekin, ez? Gustatu zaite, adimen artifizialaren trampa hori. Bai, baina trampa batez ere ez prozesu kreatibo hori dagokionez, gehiago gure ekosistemari edo gure sistemari egiten diogun kalteagatik. Bideogile bat, bada sorkuntza ekosistemako norbait. Bideogile batek nolabait kalte egitea sorkuntza musikaleko sortzaile bati, uste dut dela permititu ezin dezakeguna akats bat, bai. Zure komunitateari kalte egitea, ezta? Bai, horregatik. Nik uste dut honek ala ere berreskuratuko duela 80ko hamarkadako tendentzia bat, pixkat gainberan dagoena. Dela bikotek elkarri abestiak egitearena. Oso pelikuleroa da, 80ko pelikuletakoa, en plan de, ez mutiak neskari abesti bat egin dizut. Eta orduan, gitarra hartu eta abestia jotzen dio. Eta nik hori, ikusi dut 80ko pelikuletan ikusi dut. Azkenek urte bitan, ez ez ikusi Instagramen aplikazio bat kantuak egiten dizkizuna zure bikote, zure ama, zure senide batentzako? Ez. Oso abesti ona gainera, Baina, adimen artifiziala da? Ez. Eta zuk eskatzen dezutan horbaitek sortzen du zuretzako. Zuretzako. Trampa da hori. Baina, opari bat, balore sortat erostia bezala, abestia erosi dizut. Baina esaten balin badezu zuk egin duzula? Baina hau txazta zurea. Engainoa da. Abesti bat produzituta goiti bera, Abestu du Peio Reparazek. Ados, pentsatzen nuen tendentzia hori gain berantzegoela izango da niri ez didatela. Bai, abesti bat egin zidaten behin. Baina, bakarra. Eta gainera galdu egin dut, así que... Galdu egin duzu? Bai. Abesti bat... Formatu digitalean bakarrik izenokan. Bai. WhatsApp ez bidali zidaten eta gero mugikorra aldatu eta gizu batzutan ez dela berreskuratzen. Eta gitarra bat zeukan edo... esan da, gitarrak badu bere romantizismo puntua ematen diola gitarrarekin eta abesteen eta hori egitea. Edo zan kanta kompleto bat. Ez zegoen ekoitzi gabe zegoen. Rollo gitarra eta hotxa olako zerbait. Gitarra zan, pianoa izango zan agian. Hori bastante romantikoa. Ui, ama, nahiz ezertaz gogoratzen. Guatxabal, oso romantikoa ez da, goiuri ezertaz gogoratzen ez denerako. Badaukagu azken sormen bat hemen zuekin elkarbanatzeko, eta hau ere, xelebrea, Lordi. Bai. Bigarren kafera ondo pasatzera gatoz, egunean argi berri bat piztuz, musika eta albisteak goitzero parituz, egunerokotasuna hobeto ulertuz. Bigarren kafean musika da nagusi, albiste freskoaek
Guna hasteko prest, adituak gure artean, hurbil eta jator, informazioa garden, bidea argi izan dadin beti. Batez da nahikoa, zatoz berriro, bigarren... Hau opera estilokoa izateko asmoarekin jaio da. Bai, opera estilokoa eta gaina kantu folklorikoa. Hau, hemen egin dudan izan da, ni saiatu prompt guztia sartzen, ez esaten estilo hau egin baizik, eta opera estiloko bat, folklorikoa dena, instrumentu desberdina dauzkana, tenore bat, eta hori dena sartu diot. Ikusten da, adibidez, tenorearen errepresentazio bat egiten duela, ez? Ikusten dela tenorea abesten ari dela, eta ahotsaren esan genezak sakonera edo zabalera handiagoa dela, ez? Eta ikusten dela, ez dakit norbait diafragmatika abesten ari dela, eta bueno, nahiko guai egiten duela. Nire ustez iparraldekoa ematen du, eta maskarada estilo bateko abestiaren ritmoa mantentzen du, ez? Azkenean atzeko musika ia ez da entzuten. Eta horra ikusten dirala horrelako instrumentu, ez dakite, flauta travesera, edo horrelako estiloko haizezko instrumentuak ikusten dira. Eta, atentzioa ditzen dit, nola egiten duen pronunziazio guzti hori, eta nola mantentzen duen ritmo berdina desestrukturatutako musika horretan, porque hori bai ez dago, musika hori ez dago ondo estrukturatuta. Oso tempoan edo, bai. Eta gauzat esango izuet, adimen artifizialak egindako lan hauek oso interesgarrak egiten zaizkigu ikuspegi teknikotik, baina guk bigarren kafeari egindako kantuak maite ditugu, adibidez, Jesus Mai Lopetegik egin zigun, hau? Gozatu beharra dago bigarren kafe hau. Alako keinutxua egin zigun, edo Odei Barrosok ere hemen egontzenean. Bai, Ari, bigarren kafean, Hortxe egin zigun keinutxoa, baina uste dut opari atzo Amorantek egin zigula, eta gaurko saioa bukatzeko Amoranteren doinu hauetan murgilduko gara. Amorante kantuan jarriko zaigu segituan, eta guk Unai Elordi Hidalgo agurtu egingo dugu, Unai, datorren astean ez, hemen ikaste pare batera ikusiko dugu elkar. Amoranteren doinuekin egingo dugu agurra, Goiuri Zeizarandia bihar arte. Agur. Entzuleok bihar 11:05 hementxe bigarren kafea Naiz irratian. Night.
Keep calm and bigarren kafea.